15 du Martin Segurorak, aurten egindakoa. Bentxe besteak beste Pablo Sánchez Valladares Barsako atleta. Ronaldo Olivo. Beste hainbat eta Espainiar. Eta besteak beste, esan bezala, Martin Segurola Donostiarra. Moat Zafi lehen dortxalarekin, Pablo Sánchez bigarrenarekin, Iban Peliza hirugarrenarekin, Radigar, Ronaldo Olivo, Josué Lecadre, Pedro Osorio, Abdela Mouzlif, Ala Suadi Jamel, Jose Ignacio Pérez Camino, eta Martin Segurola, eta Txemari Berrutia, Capexeko atleta Erbilanetan. Balizkoa izango da irtera, eta jada martxan dira, ziztu bizian. Zelako ritmoan eskatuko diote Capexeko atletari korritzen, saiatzen ez... Zaila izaten nahi da, kale irabazten eta guzti. Baina eske erbi elektronikoari 5 metro hartuak dizkiote, segulako esprinta orain saiatu da, Txemari bera, erritmoa pixkat geizten, baina atzetikan datozenak ez dute erritmoa geitsi nahi. Eta bere gainean bota india. Bai, ez da gita, nola ateratzen den gehiagizko abiadorarekin ateraute dien, baina momentuz, Pablo Sánchez Valladaresek hartu du lehen postua Txemari Berrutiaren atzetik. Eta ritmoaren aurretik handi joazte. Txemari lan polita egiten nahi. Paso azkarra. Bai. Oso azkar pasa dira. Eta momentuz 500 metrotaraino Txemarik helduko dio, ea orain irekitzen den edoz. Pasote. Barrurak sartu da jada, eta Pablo Sánchez Valladares orain lehen postua baino nor. Martin aurrea dijoa, Bai, aurrea dijoa, bai. Bai, aurreatzen. Moat Zafi da orain lehen postuan dagoen atleta, baina denak talde oso handi batean bederatzia atleta nor baino nor. Moat Zafi 120 azkeneko metroetan sartzen delarik, agian Martin hor pixka entzierratuak gelditu. Ote ez den pentsatzen dut, baina Martin Zafi tartetxo hartua, atzetik dator Martin Segurola bigarren postuan, eta ea lehen postua lortu dezake. Bi berrogeita bostetik jeitxin du. Izugarria, nola bokatu dut. Ez dakigu nondik atera den ere. Bai. Bazirudien guztiz. Entzierratua zebilera azkeneko 120 metroetan. Bai, azkeneko 3 metroak oso ondo korritu ditu, ritmo hartzen junin da. Ze lehenengo buelta iaia azken aurrekoa pasa egin du, eta atzetikan aurrea junin da indarrez. Eta, bueno... Ez dago, esan nahi dut, puntu bateraino ere, ez dago taktika hitz egitea, zazpigarren baldin mazatuz taldenak aurreatzen badituzu. Ez, jazta, nahi dezuna eta listo, Martin Segurolaren garaiko. Hori bai dela rekord bat buskatzea. Eta 1500 ez dakit zelako marka egin dezazaken tipo hau. Bai. Espainiako txapelketai begira, eta gero... Eta gerokoak, Europako txapelketak, edo... Berez... Kasuan kasu, momentuz Eskadiko eta mitineko errekorrak suntxitu ditu. Bai.